Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Astean behingo kulturgintzaren aldizkaria. Bernardo Atxaga, Zazpi etxe Frantzian. Kultur arloa eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa da. Sare telematikoan ari da eusko ikaskuntza, esate baterako Asmoz fundazioak prestakuntza ikastaroak eskaintzen ditu. Oantxe datorkigun udaberri honetan 9 ikastaro dira. Asmoz.org horixe da, bere erreferentzia. Edo Eusko News, edo Eusko Media, horiek ere, eusko ikaskuntzak sareak dituen helbideak. Baina irratian ere, uinen bitartez, hementxe Euskal Herria irratian, kultur arloan eusko ikaskuntza. Bernardo Atxagaren Zazpi etxe Frantzian. Liburuaren jendaurreko aurkezpena, bakarra, hemen Iruñan izan da, Zibikan aretoan. Autorearen aurkezpena eginez, Pamiela argitaletxeen izenean Jose Angel Irigaray. Nik uste jauzi bat dela, eta jende anitzentzat izanen da ustegabe bat, edo inatandu, halako turning point bat, aldaketatxo bat dakarrena. Azteko zeta bat, kokapena ere, hemendik kanpo egiten duelako. Eta hori baino gehiago, nik uste kokapena gutxiena dela, ze badakigu literaturan kokapen guziak, naiz Obaba izan, edo naiz Kongon izan, fikzioak direla. Baina noski fikzioa beti errealitaterekin oso lotura estuak dauzka, eta hala ere, orain, beste kokapen honek ematen dio beste itxura bat, eta beste tankera bat. Eta batez ere, garatzen duen gaia, eta nola garatzen duen, nik uste hor datzala liburu honek dakarren desberdintasunetako bat. Batetik bestetan ez bezala, ematen du lehenbiziko geruzean ikusita, abentura liburu bat, Kongon, 20. mendeko hasieran gertatzen diren gorabera batzuk kontatzen dituena, militarrak, kolonizazio garaian, eta bai, hori izan bada, baina hori baino gehiago, askoz gehiago ere bada, eta gero segidon, ohartzen zara, hor badirela, abentura edo dena delako horren azpian edo saietxean edo alboan edo, badela zerbait, gakoren bat hemen, ate bat han, pistaren bat, hildoren bat, nun beste toki batera eramaten zaituen. Eta pista batzuk realismoan bezala ematen du garden han gertatutakoa kontatzen duela, baina beti bada begirada kritiko bat eta pista batzuk emanez atzera egiteko moduko gako bat ere eskainiz, ikusteko zergatik gertatzen da hau, eta horren atzean badago askoz gehiago, eta horren atzean oraindik ere askoz gehiago, eta Europa, eta Mendebalde zibilizazioa, eta Afrikan, eta giza kondizioa, eta krudelkeria, eta abar. Beraz, geruza asko, baina nik uste dut zailena, eta hain zuzen hortan datza besteak beste, bere doai nagusienetarik bat, zailena da, historikoa baldin bada, eta kontekstu, testuinguru, marko eta gertakizun batzuk eta historikoa dire, baina ez da historia noski, fikzioa da. Eta tokia ere, kokapena ere, handa, Afrikan da, Kongon da, 20. menderen hasieran, baina ez da hori bakarrik. Eta hori dena, beraz, eta fikzioa, eta personai horiek, baina gardentasunarekin, ni narratzailea horren kanpoan balego bezala, hori kontatuz, deus gertatuko ez baliz bezala. Hori oso zaila da, eta arkitektura hori, egituraketa hori dena, sinesgarritasun maneran, literatur maila benetan garatuz, oso zaila da, eta nik uste dut hor datzala bere doaietarik bat, ez? Hori dena ongi arilkatzeko, sinesgarri bilakatzeko, erritmoan, eta literaturai doakion maneran eleberri bat garatzeko. Baina nik uste dut luzatzen nahi zela gehiegi, hobe dela gauzoietaz eta beste haunitzetaz ere berari pasatzea hitza, baina eleberri hau oso hori da, nik uste dut urrats bat dela bere kontagintzan,
eta segurazki fruitu onak ere ekarriko dituena, beste estilo bat, beste jarrera bat, eta diskursorik egin gabe beste modu batera kontatzeko gauzak hor hartzen duelakoz Bernardo Atxagak. Liburuaren aurkezpena edozein liburena nola egin? Berez, egin beharrekoa liburu irakurtzea da noski. Baina irakurtzera animatzeko ere balio lezake. Eta zabaletik hastea komeni da, literaturaz ari garenetik. Baina ezer ez dago sobran. Edertzaileak bai hitzak, baina pistak arrastoak ematen dituenak. Literaturak nolako efektua betetzen du, nolako lana betetzen du literaturak. Adibidez, ezagutzen den toki bat, paraje bat, gertaera bat, nabarmendu, bakandu, horri balioa eman diezaioke. Bernardo Atxaga. Behin, Messina izeneko Siziliako herrian suertatu izan da. Herri itxusia da oso. Ez du inolako xarmarik, eta kale gehienak ezagit tailerrak dian, baina behintzat tailer itxura daukate eta inguru bakedanak koipez eta askizikinak dira. Baina bertako jendia oso arro dago mesinatarra izatiaz, eta arrotasun horren arrazoia itxasoaren ondartza koskor batetikan erakusten dizute. Eta ondartzare, esan behar dut bideo batez, oso ondartza kaskarra eta zatarra da. Baina ondartza hartatikan aurrera begira jarri eta bi arkaitz erakuste izkitzue. Eta arkaitzaietako bat estila dala, esaten dizuke, eta bestia Karibiz dala. Alegia, justu han gertatu zala Odiseak kontatu zuna, eta Ulisesek zelarritasunak pasa zituen batarte ura gainditu behar izan zuenean. Eta jakina, Messina, tailer eta ondartza koskorda ez oso politez osatutako herria, soilik aipamen hori dalata, Odisean azaltzen delako, ez Messina bea ere, baizik eta aurrian dauzkan bi arkaitz puska. Bestela, Homeroren aipameni gabe, bestei gabe, bi arkaitz baizik ez diakenak izango. Baina ez dira bi arkaitz, Karibdiz eta estila dira. Eta haien arrotasuna, aipamen horretatik dator. Jakina, hori entzutia aski zaigu, Homero aipatzen du lehen poeta izan zalako, Hesiodorekin batera, baina hori aipatzea nahikoa da, literaturak egiten duen lanetako bat, erakusteko, alegia, hartu errealitatetik kasu hontan, hartu arkaitz, milaka arkaitzen artetikan bi, eta bakandu egiten ditu, bere arrunkeria eta bere zesango nukenik ezerezetik ateratzen du Homero bi harri bat eta bai beste harria eta orduan bakandu egiten ditu eta bakantziarekin batera neonek esango dizuet, bakantziarekin batera balio bat ematen dile arkaitz hoiei. Eta uste aipatu dudala, ni gaur maira ekarren nahi nuen hitza eta gaia eta hori da balioarena. Aitz batzuk besterik ez dira, baina bertako jendea poztu eta arrotu egiten da. Literaturak balioa ematen di horri. Baina eman bezala egin dezake beste lana ere literaturak balioa kendu. Eta orduan arrotzeko motiboak ez, aurkakoak egiteko eman ditzake. Bide horretan, arlo honetan dator, Atxagak berak esan da, honako liburu hau 7 etxe Frantzian. Liburu hau beste gauza batzuen artean, esatera dago, noski egina dago jendeak irakurri dezan,
Egina dago, ondo irakurri dezan, ahal izan ezkeo, eta egina dago arrazoi askoatik. Baina arrazoi oinarrizkoa da, esango nuke, norbaitzi balioak entzea, bai, nahi badezue militarrei, bai, baina bueno, hori ez litzateke hain zaila, leku askotan eginda. Baizik eta nik egin dudan alegina, hizkera bati, hitz egiteko modu bati, hitzen atzian dagoen mundu sekretu bat ateratzeko asmoarekin. Distorsio bat, balioak kendu, esate baterako balioak kendu, halako baten irakurriko zue, ez dakit nola esan, nik testuari berari ere balioa kentzen dio, halako baten esaten dut, metafora bikoiz batekin esateko, argi bat ikusi zuen iluntasunean eta bide bat basoilunean. Bueno, metafora bikoiz batekin esateko, aurrezuko lako esaldi bat jartzen baldin badezu, badakizu idazlea, ez dela oso serioari, ez? Edo airala oso serio, baina oso gaizto. Eta hola egin dut nobelan lerrori lerro eta orrialdez orrialde. Batzutan, modu nabarmenean, esate baterako. Testu honetan halako batean elkarrizketa badago, eta kapitaina ari da tenientearekin. Eta bila daukate negozio zikin bat, azpi negozio bat daukate. Eta Europako kontaktua aipatzen da. Eta orduan esaten da hori dela Isa jauna, edo Mesie ekiz. Ni pensatzen dut, ez dakiz pentsatuko du irakurlea, baina hori irakurri orduko, berari burura, etorriko zaiola, jangambin ez dagoen zerbait. Etorriko zaio, nik uste, senyor X, askotan aipatu da. Bueno, ez dut esplikatu nahi gilegi, baina baita ere, baldarragoak ere badaude hor txisteak, ez dut baterako ez dut esango, baina Espainiako erregearen aipamena egiten da zuzena, edo egiten da oso eztabaida sakona zenbat arrautz ote zituen bere gorputzaren erdialdean Leopoldo erregeak, 3 ote zituen, 4 ote zituen, 2 ote zituen. Bueno, behar bada, pensaretik eta zergatik egin hori, eta guain nahi badezue, bueno, esaten joan, nahi badezue belar jagitxiz, esaldi benetan trinkoetako bautatzen joan. Bueno, nik uste dut hitz egiten dan bezala normalean, gauz horiei buruz, aipatutakoak, negozio batzuk, erregiak, militarrak, bueno, hitz egiten da izkutatzea beste, helbururik ez duen lenguai batekin. Nik uste, generoa bera, eta aurreago joa, generoa bera, esate baterako, abenturetako generoa. Abenturetako generoa guk modu inuzentean irakurri eta esploratzailea, eta denok izan egin duen esploratzaile, eta oain nirotzatu jenaiz. Iruditzen zait, behalditako gezurra baino gezur, zentzu moral sakonean ari ginela irensten. Esploratzaileak zian gutxi jota tiranoen nola esaten da, sikarioak, tiranoen sikarioak. Eta nik gaztetan esate baterako Stanley hainbeste, TVO batik eta hainbeste maitatu nun, da gero irakurri errealitatea eta pensatu, nola engainatzen inut. Bueno, esan nahi dut honekin, bai generoa bera abenturetako liburua, bai personaiak, bai militarra, bai izkera bera, dena egina dagoela, balioa kenduz, etengabe. Eta batzutan, modu nabarmenean, eta beste batzutan, ez hain modu nabarmenean. Helburu nik estimatuko nuke, irakurleak aldin behin par pixkat egiten baldin badu, edo aldin behin irakurlea gusta baldin badago narrazioaren movimentuarekin, baina batez ere asko postuko nintzateke halako batian
gelditu eta segundu batzu hartuko balitu, ez, pixka pentsatzeko, ez. Ez dut esan horrekin liburua alako, ez dakit, pensabide badani, baina tarteka marteka pensamentu sortu nahi luke, eta literaturan esaten dan egila delako hori harrapatu. Utziazu azken adibide bat jartzen, da eguarri hauetakoa, bukatzen nahi nintzen, nobelaren gauzarik xarrena da beti bukatzen nahi zela, hori da, eta hori orduan ere bukatzen nahi nintzen, da gero, bilabete gero ere bukatzen nahi nintzen. Baina eguarritan, gurasoen etxean egoela, eta nean nahi ekin daula, eta bukatzen nahi nintzen, da orduan, afaria baino lehen, nintzen zuzentzen gauza batzuk eta horrela, telebista jarria zehon da. Eta halako batean telebistak esan zuen, zuet, laugarren azala edo, eta esan zuen, también las personas sin recursos celebrarán este año la Navidad en los albergues que para ese fin se han instalado en la ciudad. Anaietako bati esari jon, zenbat gezur dago esaldi hortan, segozko ez da kalkulatzeko ere, esaldi horren atzian, ispilurik ispilu bezala, ez, zenbat ideologia dagoen, eta zenbat errealitateari egindako traizio dagoen. Eta olako gogoetak eta eginez, olaxe osatu dut liburua. Bigarren alegina dara esan behar dut. Markak izeneko beste liburua atera nuenean, edo idatzi nuenean, alegin bat egin nuen, hau bera kontatzeko, baina beste aldetikan, goitikan, tonu nagusian. Kexua, denuntzia, eta hain oso gutxi gustatu zitzaidan, kendu inun liburutik. Eta, esango nuke frakasua hartatik, gero etorri da liburu hau. Ikusi nuen ezin zala modu hartan hitzegin gaurko errealitateaz, eta beraz, beste angulu bat hartu behar nuela. Eta hori da, nik hainbestetan egun horietan aipatu dudan komisitate beltza eta delako hori. Uste dut agian hori dela bide bakarra gaur egun errealitateaz, bide bakarra asko esatia da, bide nagusi bat errealitateaz eta egilaz hitz egiteko. Bernardo Atxagak emaniko pistak dira. Liburuan esaten dena nola hartu, nola ulertu horren arrastoan jartzen gaitu. Balioa eman izan zaion horri kendu ere egiten dio balioa edo kentzen aldio literaturak. Pentsa bidean jartzeko asmoa ere badago. Hitz egiteko moduak hizkerak berarekin dakarren ideologia karga hori ere. Bernardo Atxagak azken batian liburua irakurtzeko gogoa pizten du. Gero bestea da, nolako efektoa sortzen duen idazleak aukeratu duen kontaketa edo estiloak distantzia hartuta, gertatzen dena epaitu gabe, axola ez balitzaio bezala, baina horiek beste kontu batzuk dira, eskutan liburu hartu, irakurri, 7 etxe Frantzian eta gero tertulia on bat egiteko bidea zabalduko luke horrek. Kulturarloa Euskal Herria irratian Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren ahobelarrirako aldizkaria. Eusko ikaskuntza, jakitez.